Gurien errezin zagarra egoten zen asko, eta bueno, zagarrak hiru zahazti eguesan, zagardo egiten zen. Zagardoa egiten zen duen? Bai, eta zelan egiten zen, orduan zagardoa ba? Zagarmina da oso bat berri zen Zaldiber joten dauena. Bai. Da han neuen antxe egiten duen. Da gero antzuara pasau ebenarek, tolariek. Bai. Da handi tolari ara eruet esan, burdizikin, gero barrikak eruen, da barriketan. Zeueko kiten zendu esan barrikak etzean? Bai. Egurrezkoak? Bai, ondinoke bat handale, bai. Bai. Eta ze epoka izeten da zagardaua egiteko? Noviembre azken erutzero, batu, Domu Santu inguruen batzezien orduen, da gero anepitik enduzen sakuetan pizkate gozatzen, da noviembre inguruen. Eta batu egiteko, zer palu ekaz eta joten zendu esan arbolak, edo berez jausten ziren, edo... Ez, edo jateko bazan, igon da batute. Pini, saku bate geurien lotute eta... Ara sartzen. Sartzen joan. Zerri errezik zagarra egoten zen asko, eta saldo egiten dugu. Saldo egiten zen dugu. Asko. Zahaztide, baina iguel hogeta marrero berrogei zuaitzeko edo, iru esan. Bai. Danak zeuenak? Bai. Bueno, guke alokainuen genduken, erretan duken basarrizia.